Eta baita ere eskatuko dugu Gazako ba, nekazarien txat edo nekazariei bideratutako diru partida bat ezartzea, zergaitik. Ba, Gazako nekazariek direlako 80%-ean eremu horretako zerbitzuak eskintzen dituztenak. Dakizuen moduan, udan hainbat bombardeo ezberdinak egon ziren, eta nekazari hauen oinarrizko azpiegiturak hautsita apurtuta geratu ziren. Bueno, planteatzen dugu, ba, eremu guzti hori berreraikitzeko diru partida bat ezartzea.